Kaixo denoi, ekainaren 26a da eta asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. 2502 auzian zigortu dituzten elkartei babesa erakutsi asmoz mobilizazioak egingo dituzte asteburu honetan Bermeon eta Gernika-Lumon. Guztira 107 elkarte bahitzeko agindua eman du auzitegi gorenak bai horretan gainera. Carmelo Landa eatarra eta Sukarrietako bizilagun Jon Martinez ere zigortu dituzte besteak beste. Joan den astean eman zuten jakitera 2505/02 auzian auzitegi gorenak emandako epaia. Auzitegi nazionalak emandako sententzian zigortutako 111 elkartetatik sumariotik kanpo utzi ditu 4, horien errekurtsoa onartu ostean. Dena den, 107 kultur elkarte zigortu ditu gorenak, tartean Gernika-Lumoko Arrano kultur elkartea eta Bermeoko Bolatoki. Beraz, horiek ere bahitzeko agindua berretzi du auzitegi gorenak. 12 urte luze iraun ditu auziak 2002an egin baitzuten batasunaren kontrako polizia operazioa eta 2014ko urrian hasi zen batasunako kideen eta Euskal Herriko 120 kultur elkarteren kontrako epaiketa. 2505/02 sumarioan epaitu eta zigortu dituzte Carmelo Landa eatarra eta Sukarrietako bizilagun Jon Martinez. Urtebete eta 10 hilabeteko zigorra agindu du gorenak Landarentzat eta urtebete eta 3 hilabetekoa Martinezentzat. Epaia esku artean bide judizialak agortuko dituztela diote elkartetako abokatuek. Sententziaren aurka agertu izan dira herritarrak azken egunetan, hainbat herritan egindako protesten bidez. Hala ere, datozen egunetarako ere mobilizazioak deitu dituzte. Bariku Zapatuan Bermeon eta Domekan Gernika-Lumon. Sakabanaketarekin amaitzeko konpromisoa erakusteko deia egin die Sarek Busturialdeko herritarrei. Manifestazioa egingo dute Zapatuan, Gernikako kaleetan, seiterdietan hasita. Besteak beste, Neupa Amaituko kanpaina ipini zuen martxan orain aste batzuk Sarek eta hainbat herritarrek egin dute bat kanpaina horrekin. Merkurio iturritik abiatuko da manifestazioa Zapatuan arratzaldeko seiterdietan. Busturialdeko herritarrei parte hartzeko deia egin die Gernika-Lumoko Sarek, dispertsio gasa amaitzeko ardura jendartearena dela iritzita. Espainiako eta Frantziako estatuek legea urratzen dutela salatu du Sarek, presoek bere kondena etzetik hurbil betetzeko duten eskubidea aitortzen ez dutelako. Gaur egun Busturialdeko presoak bataz beste 725 kilometrora daude eta beraien zenideek 10.000 kilometro egiten dituzte astero. Hori dela eta dispertsio gasa amaitzeko aldarria egitera deitu dituzte Busturialdeko herritarrak. Bermeoko Izaro Bikers elkarteak 6. antolatu ditu aurten motosaleentzako topaketak. Iazko marka gainditzea izan dute helburu eta lortu egin dute. 600 motosale baino gehiago batu dituzte. Izaro Bikers motorsaleen elkarteak 6. antolatu ditu aurten motosaleentzako topaketak. Iazko marka gainditzea zuten helburu eta lortu dutela diote, 600 motorsaletik gora batu baitziren. Aurtengo topaketa izugarria izan dela esan du Izaro Bikers elkarteko presidente Jesus Miguelek. Iazko 600 motoa gainditu gura zituzten eta naiz eta Bermeon izan diren motorsaleen kopurua ezin duen zehaztu, iazko kopurua gainditzea lortu dutela dio. Zapatuan lagun asko batu baziren ere, Domekan izan zen egunik jendetsuena. Maguriz topaketak, gero eta arrakastatxuagoak diren antolatzaileen esanetan, behin datorren motorsaleak errepikatu egiten du, are gehiago, inguruko lagunak ere ekartzen ditu. Topaketak antolatzeko, lan handia egin behar bada ere, merezi duela diote. Kirolean, bigarren behin mailara igotzeko bidean, final handia jokatuko du Gernikak Zapatuan Osasuna B taldearen kontra. Urbietan izango da partidua arratsaldeko 7 eta saleak kalejira joango dira. Bostetan elkartuko dira Gernika-Lumoko Atletikeko piraten egoitzan Ospa Tabernan eta 5:30 irtengo dira kalejiran. Gernika klubaren egoitzan Picasso Tabernan egingo dute geldialdia eta handik Komando Gernikaren egoitzara Biltoki Tabernara joango dira. Bertatik denak batera abiatuko dira Urbietara. Aurreko asteburuan 0-1 irabazi zuten Gernikarrek Nafarren Zelaian eta bihar irabaziz gero bigarren B mailan jokatuko dute datorren denboraldian. Arraunean bi hitzordu garrantzitsu ditugu asteburu honetan. Batetik Elantxobeko bandera jokatuko dute Domekan KE bat ligako arraunlariek eta Malagan TKE ligako lehen estropada izango dute jokoan.
Amabietan hasiko da Elantzobeko estropada. Lehenengo txandan, etzeko arrauntaldeagaz batera, Orio, Zarautz eta Santoña lehiatuko dira. Bigarren txandan, Ondarroa, Santurtzi, Zumaia eta Donostiarra egongo dira. Hirugarren txandan berriz, Lekitarra, Deusto, Getaria eta Pedreña irtengo dira. Laukale egongo dira eta lau luze eta hiru ziaboga egin beharko dituzte. Bestalde, Malagan ere amabietatik aurrela lehiatuko dute Euskadi Basque Country bandera. Urdaibai, Zierbena, Portugalete, Kaiku, Orio, San Juan, San Pedro, Ondarribia, Tiran, Astillero, San Bartolomeu eta Kabo ariko dira urten teka eligan. Eta Bermeo eta Mundaka arteko uretan lehiatuko da. Domeka honetan Mundaka suim irurun parte hartzaile baino gehiago izango dira. Etzi lehiatuko dute Mundaka suim Bermeo eta Mundaka arteko itsas zeharkaldia. Aurten 300 igerilarik parte hartuko dute. Amabiak aldera irtengo dira Bermeoko portutik eta Mundakako portuko helmugar arte 2500 metro inguru egin beharko dituzte igerian. Lau kategoria egongo dira. Gizonezkoak neoprenorik barik, emakumezkoak neopreno barik, gizonezkoak neoprenoagaz eta emakumezkoak neoprenoagaz. Zeharkaldia amaitu eta igerilariak dutxatu ostean egingo dute sari banaketa ekitaldia Mundakako lehendakari Agirre enparantzan. Kategoria bakoitzeko lehenengo hirurek jasoko dute saria eta lehenengo heltzen den mundakarra edo bermeotarra ere sarituko dute. Honaino asteko albisteen errepasoa gogoratu datorren astean izango garela berriro zuekin. Bitartean gusturialdea.itzar.eus atarian izango duzue azken ordukoen berri. Ondo izan.